egunak izaten dira desastre bat, esaten duzu, zer egiten dut nik hemen? Eta hirurogeia, kalimiek jandau herri osa, marakuia zagardoa, astigarra ganda, palmera kontxa erdizen. Hemen pasatzen du zain ondo, arazo guztietaz, astu egiten zarat. Islandian San Fermin, Iruñan pobre de mi, distopikal, Euskal Herri tropikal, ongi etorri paradisura, distopikal, Euskal Herri tropikal, merengue eta salsa gorputzaren guntza. Surfistak oinatiko plazan Lagun berri asko egin ditut, espero nuena baino gehiago, urduri etorri nintzen, baina gero konturatu naiz denok egoera berdinak gaudela. Gameluek, untzeragun resortak urdaien, distopikal, Euskal Herri tropikal, ongi etorri paradisura. Euskara Abenturak lagundu dit euskaraz gehiago hitz egiten, bizimodu desberdin bat izaten, eta herri berriak ezagutzea eta hauek mapan kokatzea. Paradisura.